Bueno, egun on guztioi, eta oraindik jendea falta da, baina berandu hasi ezkero, edo hitzartze asko dago gaur, eta metatu egingo zaigu, orduan, bueno, pues, jendea etorri ala lotuko zaio jardunaldi. Bueno, lehenik eta behin, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu ordea, bueno, gora bera bat izan du agendarekin, eta bere hitzartzea, online edo ikusentzunezkoaren bidez egingo du. Hortaz, lehenik eta behin, dakizuenez, jardunaldi hauek, Euskalgintzaren Kontseiluak eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak lankidetzan antolatzen dituen jardunaldia dira, biharko elkarrizketa eta mahai inguruak hizkuntza politikarako sailburu ordetzatik bideratuko dira, gaurkoak Euskalgintzaren Kontseilutik, baina ohikoa den moduan, irekiera zaioan, antolatzaile garen bi erakundetako ordezkariok hartuko dugu hitza. Hortaz, lehenik eta behin, hitza emango diogu, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu orde, Miren Dogarani. Egunon, guztioi, eta eskerrik asko jardunaldietan parte hartzeagaitik. Aurtengo jardunaldietan, udalen hizkuntza politikak, jorratu behar genuela, adostu genuen, Euskalgintzaren Kontseiluak eta hizkuntza politikarako sailburu ordetzak. Eta ilusio handiarekin antolatu ditugu jardunaldi hau. Euskal Autonomia Erkidegoan hizkuntza politikak arautzeko udal legeak eskumen osoa ematen die udalei euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeari dagokionean. Eta lege hori garatzen duen dekretuak aukera berriak zabaltzen dizkie gainera une egokien. Une egokian euskal gizartea, gure herrietako errealitatea gerota anitzagoa delako, hizkuntza eta kultura aniztasunean bizi gara eta askotariko pentsamoldeak eta jokamoldeak zabaltzen ari dira gure artean. Jaiotze tasak ere beranzko joera du, inmigrazioa handitzen ari da, beraz hizkuntzen eta kultura aniztasunean bizitzea dagokigu, baina gure hizkuntza propioa babestuz eta zabalduz gainerako guztiekin harremanetan. Globalizazioaren indarrak hizkuntza hegemonikoak jartzen ditu erdigunean. Ingurune digitalean, lekua egiten ari bagara ere, ezinbesteko du ikusgarritasuna irabaztea euskarak. Lan mundu publikoan zein pribatuan hizkuntza kudeatzea dagokigu euskararen presentzia ere bermatuz. Eremu ezformalean ere, aisialdian, kirolean, kulturak euskarak erabilera aukerak irabazi behar ditu ezinbestean. Eta eremu horietan eraginkortasunez ari dira lanean udalak. Udalak dira herritarren gandik hurbilen dauden erakundeak eta beraien herrietako beharrizanak hobekien ezagutzen dituztenak. Horrexegaitik uste dugu tokiko hizkuntza politika horiek ezagutzea ezinbestekoa dela, udalek hizkuntza politikari dagokionean ere zer nolako autonomia duten jakitea ere garrantzitsua delako une honetan. Uste dugulako hizkuntza politiketan beste urrats batzuk emateko aukera badugula orain. Eta praktika egokiak badaudela beste leku batzuetan ere martxan jartzeko eta zabaltzeko. Indarrean sartu berri den araudiak aukera handiak eskaintzen dizkie udalei, euskaraz lan egiteko eta orain arte ez dugu hori izan esaterako. Segurtasun juridiko bat daukagu euskaraz bakarrik ere lan egiteko eta euskara eremu desberdinetan sustatzeko. Eta horren guztiaren berri emateko bildu ditugu legelari ospetsuak, euskara teknikariak, unibertsitateko irakasleak eta hautetziak. Gaian adituak dira, arituak beste batzuk, eta uste dugu beste bultzada eta babes bat emateko udaletako arduradunei eta euskara teknikariei ere seguruenik baliozkoa izango dela. Hizkuntza politika eraginkorrago bat egiteko tresna egokiak ditugu lehenengo aldiz, bestean esan bezala, eta aukera zabala ematen digutenak gainera. Baina horretarako ezinbestekoa da udal guztietara zabaltzea leku batean eta bestean egiten ari garena legeria beraren azpian, ez da? Eusko Jaurlaritzan argi daukagu Euskal Herrirako, Euskal Herriko hizkuntza normalizaziorako teknikariek sarean lan egin behar dutela, datozen urteotan, herrietan egiten ari diren hizkuntza politika horiek eta praktikak zabaldu behar direlako. Eta egitasmo askotasko elkarrekin egiteko aukera izango dugulako. Bai, udalen barruko kontuetarako zein kanpoko sustapenerako. Horretarako esaterako, Eusko Jaurlaritzatik plataforma berri bat garatzen ari gara izanekoa,
eta hor teknikariek ba, beraien praktika honak partekatzeko aukerak izango dituzte, informazioa zabaltzeko balioko du, eta jardunaldi hauetan bertan aurkeztuko dugu. Mundua esan bezala, harin aldatzen ari da, ezin dugu denporari galdu, eta udalek eta euskara zerbitzuek sarean lan egin eskero, eta gainerako erakundeek behar duten laguntza eta koordinazioa eman eskero, uste dugu urrats handiagoak emateko aukera izango dugula datozen urteotan, eta horretara datoz jardunaldi hauek elkarrengandik ikasteko, herrietatik eraikitako hizkuntza politika sendo baten apustua egin nahi dugulako, eta batez ere ba, zuen lana, udalen lana, eta batez ere euskara teknikarien lana eskertzeko eta aitortzeko. Ez da erreza, baina amesten dugu egin dezakegula eta goazen elkarrekin ba, urratzen doiek emotera. Eskerrik asko.